Gazte Agora, l'agora de la jeunesse. Batzen gaituen norabidean, dans la direction qui nous rassemble. Lurralde ezberdinetako gazteok helburu berdinak identifikatzeko eta garatzeko lekua da. Anistasuna eta balio partekatuak, lurralde berezitasunak eta lurralden arteko lankidetza. Un espace pour partager nos préoccupations et nos priorités. Donostia, Iruña eta Baionatik gazte lankidetzara. Ne reste pas chez toi. Rejoins-nous et parle-en autour de toi. Ez gelditu etxean, gure etxean da, zabaldu eta parte hartu.